Bueno, arratsaldeon eta ongi etorri guztioi. Sekulako plazerra da aretoa beteta ikustea. Nik orain arte beti egon izan naiz hor, zuek zaudeten tokian, da gaur lehenengo aldia da hemen nahola. Eta sekulako plazerra gainea, tokatu zaidalako hementxe, Igone Mariezkurrena aurkeztea. Bueno, egingo dugu nolabaiteko sarreratxo bat, 10 minutuz edo aituko gea hitz egiten, batez ere Igoneren ibilbide personala, bidaiak eta lakoak, eta gero berak prestatua daukan proiekzio bat ikusiko dugu, Islandiari buruzkoa. Ondoren uste dut bideo laburtxo bat edo emango dezula, ez? Eta gero jendeari utziko diogu parte hartzeko galderak eta egiten. Nik nabarmendu nahi nuen pixka bat hau izan dela, aurtengo Amalur, 2025ko Amalurren ibili gea, Rosa Maria Calafekin furgonetan, Afrikan zehar, Daniel Landarekin todoterrenoan, ezagutu gendun kontinentea, Pablo Zulaikarekin trenez ibili ginen, eta Mexiko eta Indiako trenbideak ezagutarazi zizkigun, eta gaur Igonerekin Islandian zehar bizikletan. Bai. Baina, zuekin, Igone Mariezkurrena, eta eseringo gea eta hasiko gea. Bueno, nik hasi aurretik eskerrak eman nahiko nituzio baita ere. Eskerrik asko gonbidapenagatik eta benetan emozioara egiten dit hemen egoteak. Aretoa bera oso goxua delako eta jardunaldi hauek, Amalur jardunaldia, ibilbide luzeko jardunaldia direlako eta publiko hau ere luxuzkoa delako. Seguru izango da publiko sensiblea, publiko zaildua baita ere eta hori saiatuko naiz denontzat atsegina izan dadin, arratsaldea. Bale, ederki. Bueno, egingo dugu elkarrizketa xume-xumea. Nik hitz batzuk emango dizkiot Igoneri, nolabait, helburua zen kronologikoki kontatzea, baina uste ibiliko gehala pixka. Bai, ideia batetik bestera saltoka. Orduan, bere bizitzan mugarriak izan dian hitzak. Hitzak, esaldiak esango dizkiot, eta berak horren inguruan eaz kontatzen digun. Eta aipatuko dudan lehenengo hitza Maroko da. Eta igual kontatuko diguzu zergatik, Maroko. Bai, Maroko ezagutu nuen lehenengo aldiz oso gaztetxoa nintzelarik, 19 urte izango nituen artean. Eta mugarria izan zen, orduan sentitu nuelako lehenengo aldiz nolabait nire burbuila edo nire errealitate burbuila zartatu zela. Eta arrakala bat zabaldu zela eta hasi zirela sartzen bestelako estimuluak, bestelako errealitateak, bestelako irudiak eta lehenengoz Marokon kontziente izan nintzen eta nire begiekin ikusi nuen eta sentitu nuen, nik ezagutzen nuen mundua eta nik ezagutzen nuen bizitza ez da denena. Eta badaude inguruarekin erlazionatzeko beste modu posible batzuk, beste gizarte posible batzuk, beste sinesmen batzuk, eta beste gauza ezberdin asko. Orduan, izan zen lehenengo aldiz nire burbuila arrakalatu zeneko aldia. Eta gerora, nik uste dut, iritsi dela puntu bat, noizean behin nire burua behartzen dudana, hori ez, zartatzera, burbuja hori eta arrakalak irekitzera, sarda egitezen beste estimulo batzuk eta ez dezadan inoiz ahaztu hori ez, ezagutzen dudan hau gure zerbait dela eta ez dela orokortua, inondik inora, munduan. Bale, bigarren hitzak edo izango dira, ez dakit bidai honen aurretik edo ondoren sortutakoak, kazetaritza eta antropologia. Kazetaritza ikasten hariko nintzen orduan. Bai, eta niretzat eskutik doazen bi esango dut begirada direla. Kazetaritza egiten dudanean, uste dut solaskidei, errealidadei, jorratu nahi ditudan kontuei, begirada horretatik, begirada humanotik begiratzen saiatzen naizela. Eta noski, egiten ditudan kazetaritza lan guztiak ez dira izugarri emozionanteak eta fakturak pagatzeko moduko lan aspergarriak ere egiten ditute, baina aldudanetan saiatzen naiz kontu sozialak edo begirada human hori duten lanak egiten. Begirada humano hori oso nabaria lumineszenteak.
Bai, horrekin. bai, hori ere mugarri garrantzitsua izan da. Liburu hau da, gaztelerazko aleak geratzen zaizkit soilik, seinale ona, euskarazkoak agortu balin badira. Enaiz egile bakarra, Irantzu Pastor argazkilariarekin batera, aritu ginen 4 urtez, Palestinan, Indian, Lakota nazioan, Ipar Amerikako jatorrizko herria gaur egun bizi den erreserba batean, Pine Ridge izeneko erreserban, eta Euskal Herrian baita ere, emakumeen bizitza historiak dokumentatzen. Eta guztiek hitz egin ziguten guk ikusezintzat bataiatu genituen indarkeriei buruz. Beste indarkeria esplizituago batzuen itzalpean gertatzen diren indarkeria esango dugu sotilagoak, zeharkakoagoak, baina berdin-berdin suntsitzaileak. Eta antropologia lana izan zen, noski, baina kazetaritza lana ere bai, eta nik nire honek ogibide honi aitortzen diodan balio handiena horixe da. Eztabaida eta informazio gune nagusietan lekurik ez duten ahots horiei ere arrakala zabaltzea, ez, sar daitezen, eta neurri handi batean horixe da liburu hau. Ondo? Zaporeak hurrengo hitza. Bai, Zaporeak elkartearekin voluntario aritu nintzen, Kios Irlan, Grezian, eta horixe izan zen migrazio fenomeno horrekin bertatik bertara eduki nuen lehenengo kontaktua. Urte hilabete oso beroak izan ziren, batez ere Siriatik eta iristen ziren 100 persona egunero, eta telebistan ikustetik eta prensan irakurtzetik bertatik bertara bizitzera, ukitzera, eta alde handia dago, eta irakaspen asko eman zizkidan esperientziarek. Badut bat gogoan, gainera feminismoarekin edo feminismoekin zerikusia duena, eta gerora askotan itzuli zaiten, oroitzapen bada, ez? Martxoaren 8 gainera nahiko gertu daukagu, eta emakume asko esaten ari zaizkigu, zuek emakume zuriek badituzue zuen aldarrikapenak eta baina zuen feminismo hegemonikoak ez gaitu ordezkatzen, eta begiratu behar duzue baita ere, altxa burua, begiratu ingurura, begiratu mundura, eta konturatu guztion egoera ez dela bera, eta behar bada borrokak, aldarrikapenak askotarikoak direla, eta horrekin erlazionatuta bizi izan nuenan estena potente bat, ez? Kioseko errefuxiatu kanpaleku hartan. Gogoratzen naiz bazegoela Alemaniatik etorritako emakume talde bat, feministak ziren, eta bereziki emakumei da neskatoi zuzendutako tailerrak eta ekimenak zituzten martxan, oso interesgarriak, oso positiboa, baina gogoratzen naiz konversazio bat entzun nuela behin, alemaniar batek esaten zion afganiar errefuxiatu bati, zure senarrak gaur gauean sexua nahi badu kanpalekuan eta zuk ez baduzu nahi, esaiozu ezetz, ezetz esan behar diozu. Eta afganiarrarei behiratzen zion esan ez dela, nik ezetz esaten badion ere senarrari akatu egingo nau. Eta ez da ezer pasatuko akatzen balin nau. Eta hori ere, beste behin, izan zen talka handian hirtzat, sanuelako aiba. Behar bada, bagabiltzamen gure banderak, ez? Edo nora eraman nahian, eta ulertu behar dugu gureak ez duela denentzako balio, eta ulertu behar duguela, badirela beste erronka batzuk, beste borroka batzuk, beste ritmo batzuk, eta ezin dugula inorratzean utzi. Behar bada hori izan zen, handik ekarri nuen, oroitzapen errekurrenteetako bat, behin da berriz etortzen zaidalako burura bai. Eta Proaktiba Open Arms erakundean izan zenuen esperientziari? Bai, behira, alakotan gertatzen da, ez? Sartzen zaituzte WhatsApp talde erraldoi horietako batean, Zaporeak WhatsApp taldean, eta alako batean, egun batean, iritsi zen mezu bat, esaten zuena, Proaktiba Open Arms ontzi honetan sukaldaria behartzutela. Eta esan, joango naiz. Nik egia esan, nahiago nuen kazetari modura enrolatu, ez? Baina egia esateko CNN-ekoak, BBC-koak, horrelakoak fitxatzen zituzten, eta Igone Mari Ezkurrena, hola, ez. Eta esan, kazetari bezala ez bada, sukaldari modura joango naiz, eta nire ekarpena egingo dut, eta antxe bilin nintzen, ikustu guztira, 4-5 misio izan zirela, Mediterraneo zentralean, Libia parean izaten diren erreskate gehienak, eta irudi bat ere badut oso hiltzatua, gogoratzen naiz
Pakistanik zetorren familia bat zela, eta txokea izugarria izan zen, ikusi nituelako patera hartan, gau ilunaren erdian, eta gogoratzen naiz mutiko, baino bereziki neskatoa zijoala eskolara joango balitz bezala, gona motx batekin, bere txirikordak bilduta, horrela motxila, brilli estiloko motxila dotore batekin, eta nik pentsatu non, baino familia hau nora zijoan ba? Nora uste zuten iritsiko zirela, ez? Eta orduan, ez dakit oso konstiente izan nintzen euren inkonstientziaz edo ze asmorekin itxasoratzen ziren eta ze ez jakintasun zuten itxasoaren zabaltasunaz eta arriskuaz eta bai, neskatorren irudia hortxe daukate hiltzatuta bere txirikordekin, motxilarekin eta baina nora. Bale, itxasoa, urreko hitza? Bai. Horrekin zer ikusia dauka? Behira, antza denez, osongi moldatu nintzen sukaldean, eta esan zidatene, baino, zuk kozinatu duzu, hainbeste jenderentzako, eta ze kontuan izan, erreskate batean, behar bada, 300 lagun, 400 lagun izango ditugu launtzian, eta ongi moldatzen zara, eta esan, bueno, hemen Euskal Herrian badugu ohitura elkartetan jende askorentzako bazkariak eta prestatzeko moldatuko naiz. Eta, bantza denez, nahiko ongi moldatu nintzen, eta han tripulazioan eta han voluntario zebilen jendean artean, bazen jendea Mediterranean, baina Balearretan eta temporada egiten zuen, hau da, jateetan eta hor badago, ez, merkatu bat eta badago temporada egiteko zera. Eta orduko ura zen ere bizitzan nahiko garai konbulsoa, eta esan nuen, beira, enrolatuko naiz. Berriz, sukaldari bezala eta marinel lantxoak egiten enrolatu nintzen luxuzko jate batean. Karo, pasan nintzen beste muturrera. Mutur batetik bestera. Bai, eta goratzen naiz ematen zidatela bisa eta erosizazu mariskoa, erosi txampaina, erosi dena, nahi duzun beste. Eta soberak bota eta izan zen niretzako... Sekulako talka, Sekulako talka, baina horretatik ere irakaspen asko ekarri nituen. Esperientzia guztitatik dugu ezer ikasteko, eta hartatik, segurazki ikasi nuen zer eta nolako ez dudan izan nahi. Eta hori ze friboloa izatera iritsi daiteken gizakia, eta zenbateraino deshumanizatu gaitezken. Baina, ikasi nuen hartatik ere, eta, itxasoan pitxima manejatzen eta barkuan eta pixka bate marinatzen ikasi nuen. Eta Lesototik ze bizi esperientzia ekarri zen duen? Lesotok ere talka asko ekarri dizkit, egunero, uneoro, oso isolatuta eta oso pobretuta bizi den herrialdea delako, eta bidai guztia izaten dira ispilu bat, norbere buruari begiratzeko eta errebisatzeko, baina Lesoton, ostras, noski, haietz tupuste egiten duzu, zure arrazakeriarekin tarteka uste duzuna ez daukazula, baina badaukazu, zure zurikeriarekin, zurikeria esaten dudanean esan nahi du gaztelerazko blankismo hori, ez? Eurozentrismoarekin eta sekulako lezioak ematen dizkizu horrelako jendeak, balorei dagokionez, eta dena ez da polita, zuk ere ikusten duzu, iristen dela momentu bat, pobreziak ja nekatzen zaituena, hainbeste pobrezia inguruan egunero, deserosoa da, eta eraberean aserratzen zara, deseroso zaudelako horren aurrean, eta horrelako egoera asko, bai. Gero egia da, bizikletaz behiatzen duzunean, egunean zehar pensamendu oso praktikoa dauzkazula, eta beste hauek iristen direla gero. Etxeratzen zarenean, eta reposatzen duzunean, eta orduan hasten zara destilatzen, eta beste erabateko pensamenduetan. Baina, bai, proba asko eta egunerokoak izan dira Lesoton. Nik Igoneri lehen ez diot kontatu txirrindularia izan nintzela, orain dela urte asko, eta hemen lagunak ditudala, eta udan elkarrekin jute gehala oporretara, eta arazoak izaten ditugula bizikleta eta alforjak batzeko. Orduan, gehitu nahi dizkizudan. Urrengo 3 hitzak dira bizikleta, emakumeak eta alforjak. Bai, askotan planteatzen zaigun
zerbait da, ez? Zer ote dakarren, bakarrik bidaiatzeak, emakume izan da, eta bar. Nik esango du lehenik eta behin, sentitzen dudala, behar bada nik ez dauzkadan beldur asko, kanpotik iristen zaizkidala inposatuta, edo ia sartu nahi dizkizute txertoa balitz bezala, izu baino egiten joango zara bakarrik, eta ez dago inor kuadrillan lagunduko zaituna, eta baten bat topatu, ez ba, nire erabakia da, bakarrik joan nahi, hori lehenik eta behin. Gero, bai noski, nik uste duzin bestean, bidaiatzen dugula zenbait alarma ekstra piztuta, eta baina, badago beste aldea ere, eta uste dut hori ere kontatu behar dugula, eta da sobreprotekzioarena, neurri gabeko babesa, ez? Askotan sentitu izan dut hori ere, eta Lesoton bereziki, ez, zu emakumea zara, ezin duzu kanpin dendan bakarrik lo egin, nola ez? Bai ba, ez, zuk etxean imarruzulo, gure etxean emakumea zarelako eta babestu bartzaitugu, eta borondate honetik egingo dute, baina horrek ere gure askatasuna mugatzen du, ez? Dena dela, nik beti esaten dut baita ere, guk bidaiatzen dugula emakume izan da bai, baina emakume zuriak. Esan nahi dut, ibili izan nahi zenean Lesoton edo bizikletaz izan gabe, nik zer dakit, Pakistanen ere ibili izan naiz bakarrik, eta entzun dut, ez Pakistanen zu bakarrik, emakume izan da. Baina nire naiz emakume pakistandarra, Ni emakume zuria naiz, mendebaldetik dator, kazetaria naiz, Pakistani buruz proiektatuko den zerbait biltzera nator, eta tratua oso bestelakoa da, eta horrek posizionatzen zaitu leku jakin batean, bai emakumen begietan, eta bai gizonen begietan. Eta Lesoton gauza bera gertatu zait. Ondo. Nanga Parbat eta Pakistan? Bai, horiek ere urte intensoak izan ziren, negu intensoak, esango dut. 2 negu pasan dituen hozkailu batean sartuta, 3 hilabete, Nanga Parbat mendiko bekanpalekuan, espediziotako komunikazio lana egiten, oso gogandu gainera Goia Arategiko txorizoak eta izan genituela, sekulako bizipoza eman ziguten, eta nik orduan ez nekien, baina Antxe Ernalduzen, oraintxe eskuartean daukadan kazetaritza lan berria, nire egitekoan kronikak idaztea zen, eta bekanpalekutik Euskal Herrira bidaltzea, hori ez, espedizioari buruzko informazioa. Eta horrek ordu asko betetzen zituen noski, baina baziren beste ordu asko, hilak edo, han pasa beharrekoak hangoekin. Eta hangoak ziren gizon pakistandarrak, militarrak, sukaldariak, porterrak, denetik. Eta konversazio luze haietan gai asko atera ziren ni usten nindutenak izoztuta, ez? Batez ere, naturaltasun osoz komentatzen zituztelako, hitz egiten zituztelako, niretzat impactantea ziren kontuak, lapidazioa esate baterako. Bai, gure herrian ez dakit nor aurkitu dute bere senarra ez den batekin eta zigortu dute, edo Afganistandik eta territorio tribaletatik ez etorren opioa, droga trafikoa, prostituzioa, trans emakumeak, eta nola hitz egiten zuten gai horiei buruz, niretzat izan zen pasada bat, ez? Eta, bai, sentitu nuen behar bada, ez dakit ardura, ez dakit deontologiko hori edo gazetari bezala, pentsatzen nuen, hemen itoko dira kontaketa hauek edo egingo dut zerbait ara eramateko, eta, urtetan eduki dut hor karpetatxo bat ordenagailuan, eta azkenean, egin dut, eta kazetaritza lanak biltzen du, krisi klimatikoaren inpaktua, Pakistandar gizartean, eta erakusketa formatua du, Euskal Herrian barrena da bilbueltaka, eta pentsa, nik orduan ez nekien, baina ez da izan bat urteren buruan, itxi da ziklori. Bueno, ondo, badirudi toki hotzak gustatzen zaizkizula. Da. Islandia. Adibidez. Bai, ze ikusiko dugu gaur? Ikusiko ditugu argazkiak, baina egia esango dizut, nire bizipenen eta memorien parte nagusia ezingo genuke iruditan ikusi, izan zelako askoz gehiago psikologikoa,
soinuak ere asko, bidai oso bakartia izan zelako, orduan nire memoriaren parte handiena kasu hontan okupatzen dute barne borrokek eta hemen ikusiko ditugun gauza askoren alde psikologikoa, bai hotzarena, bai haizearena, batez ere izan zen buru barruko bidai bat, bai. Hala beharrez, enuelako jende zarrak esaten duen, adinok esaten duen dela, enuelako kristauri igusian. Bueno, publikoa zurea da eta zuekin Igone. Bale, eskerrik asko. Aurkia bazterrera ekarriko ditut. Bueno, hasiko gara, orduan. Egia esan, hasierarako prestatutan euskan zenbait kontu hitz egin ditugu dagoeneko, baina egia da hori, niretzat segurazki etxetik ateratzeko lehenengo motorra, etxea ulertuta zentzu zabalean, ezagutzen nuen hori, izan zen mendia, mendizaletasuna, horrek eraman ninduen, lehenengo bidaiak egitera, Marokokoa aipatu dugu, eta lehenengo aldiz deskubritzera, ostras, badira beste bizitza batzuk, ez? Eta orduzkeroztik egia esan, bai mendizaletasunak, edo bai beste kirolzaletasun batzuek, ez dut esango kirolaria naizenik, hori hitzpotoloa da, kirolzalea, bai eraman hau, ez, hori ez, mugak gainditzera edo gauza berriak ezagutzera, eta nik uste dut osagai fisiko hori edo importantea izan dela baita ere. Esfortzuaren edo ahaleginaren osagai hori duten bidaiak izaten direlako nire kasuan behintzat edo nire gustorako osoagoak, asegarriagoak, eta bueno, gerora poso hobea uzten didatenak, eta bueno, txirrindaz edo belaz edo eskiatzen edo horrela, gustatzen zait batera eta bestera ibiltzera, eta gero baita ere dago antropologiaren edo talka sozialaren konponente hori, ez? Liburua aipatu dugu, liburua egitea bidaia zirraragarria izan zen, 4 herrialdetan ibili ginelako, eta bueno, hain errealitate desberdinei entzutea izan zelako gauza oso aberasgarria, eta entzutea ez ezik besteari galdetzen usteare oso ariketa interesgarria da. Konturatzeko besteak ze jakin minduen edo zerk pizten duen bere arreta, edo bestera batera esan da ere zer den bere gabezia edo zer ez daukan edo zeri buruz jakin nahi duen, ez? Orduan, bueno, hau da aipatzen nizuen lana, erakusketa, orain Euskal Herrian barrena dabilena, eta bueno, honek ere mandita aukera hau esate baterako Peshawaren egindako argazkia da, Pakistanen, Afganistango mugatik 40-50 kilometrora, opioa eta bestelakoak konsumitzen dituztenen desintoxikazio zentro batean, zuzendari dabilen, mehatxupean, zuzendari dabilen pastun emakume batekin hizketan aritu nintzen, eta, bueno, horrelakoek ere egia esan, ez dakit, betetzen zaituzte eta gero etxera itzultzen zarenean ere ezinegon handia sortzen dizute. Baina, bueno, bizikletari dagokionez, nik ez dut esango txirrindularia naizenik. Enez txirrindularia, eta esate baterako Euskal Herrian barrena mendatetan gora eta bera kotxe zinguratuta ibiltzeak horrek hau batere erakartzen. Baina, bai, sinisten dut bizikleta dela bidaiatzeko modurik onena edo onenetako bat, arrazoi ezberdinengatik, baina lehenik eta behin, eta topiko batera joko dut, iruditzen zait bizikletaz bidaiatzeak ate, leiho eta bihotz asko zabaltzen dituela, eta nolabait sorrarazten dituela egoera horizontalagoak, ez? Ez delako gauza bera herri batera iristea kotxez, motorizatuta, zarata eginez, zure mendebaltartasun ez dakit dizdira guzti horrekin, edo iristea nekatu xamar, zikin, gosetuta, bueno,
horrek normalean jendearen empatia pizten du eta horrek ematen dizu sarbidea, ez, harago sartzeko, ezagutzeko eta bar. Eta gero bestetik engantxatuta nago horrelako bidaiekin oso ariketa liberatzailea iruditzen zaidalako. Bai, ze bizikleta bidai baten dinamika horretan sartzen zarenean, egunez egun dituzun erronkak eta konpondu beharreko arazoak eta oso urrun daude hemen etxean betiko rutinan sartuta gaudenean ditugun beste arazo horietatik, ez? Orduan, arazo hobien konektatzeak deskonektatzen zaitu zeharo bestetatik. Esate baterako, nun egingo dut lo gaur, zenbat egunerako janaria geratzen zait, nundik eskuratuko dut ura, ez dakit, ez jakintasun hori eta ez, egunero ibiltze hori dantzan, oso ongi jakin gabe zein den gidoia, hori oso liberatzailea iruditzen zait. Eta oso momentu liberatzailea da baita ere, etxetik ateratzeko une hori, ez? Egia da bidaiak ongi prestatu behar direla, dokumentatu, besteek egin dutena irakurri eta bar, baina heltzen da puntu bat, eta normalean izaten da bezperan, etxean oian goxo-goxo zaudenean, edo ertea zabaldu eta ospain behar duzunean, heltzen da momentu bat, neurri batean inkonsiente izan behar duzuna, ze bestela, hasten bali mazara, arrisku zera guztiak neurtzen eta oso arrazional jokatzen, azkenean erabakiko duzu etxean gelditzea. Eta orduan, azken impulso hori ere oso askatzailea da. Eta askatasuna probatzen duzunean, hori alde batera uztea oso zaila da. Horregatik, txirrindularia ez, baina bizikleta bidaia zalea banaiz. Eta gaur, Islandiara joateko gonbidapena luzatu nahi zuet, nik uste du gutxi gora bera guztiok kokatzen dugula Islandia nun dagoen, termino kulturaletan ez dago oso urrun, baina behar bada natura, baldintzak eta batez ere aukeratu nituen datengatik, bai izan ziren salta handi xamarra. Aipatu nahi nizuen, lehen egia esan hitz egin dugu eta behar bada errepikatzea da, baina Islandiakoa ez dela egin dudan azken bizikleta bidaia, orain dela 5 hilabete Lesoton barrena ibili nintzen eta Trumpek orain dela 3 aste horrela AEB-etako kongresuan esan zuen burla tonoan gainera Lesotori buruz ez duela inork inoiz ezer entzun eta ez dakiz eta bakizer eta horrezko guztik, ostras, enpeño bereziakat jendeak jakin dezan Lesoto existitzen dela eta non dagoen. Lesoto irlatxo moduko hori da, herrialde subiranoa da, baina Hego Afrika barruan dago eta gainera da ez dakit, horrelako, mendietako erresuma esaten diote eta badu zentzua, ez delako hangoian dagoen herrialde bazuek ideia bat egiteko punturi bajoena 1.200 metrora dago, eta azaleraren 180 1.800 metrotik gora. Orduan, bataz beste, nik uste dut 4 aste zibili nintzela 2.000 metrotik gora, eta, erronka fisiko potentea izan zen, baina batez ere beste behin erronka izan zen batez ere, buru barrukoa eta talkak eta bar, eta pentsatu dut, ekarri beharko banu argazki bat, oina emango didana, Lesototik ekarri ditudan, ondorio nagusiak botatzeko zen izango zen da. Argazkia aukeratu dut. Ez da inondik inora daugan argazkirik onena, enkuadrea txarra da, okerra dago, egia esateko ez dakit nork hartu zidan telefono argazkia egiteko, baina konturatzen bali mazarete, baimena eman zion argazkian posatzen jartzeko soilik eskolako uniformea zuten umei. Eta fijatzen bazarete, beste arropa zikinagoak eta zituzten horiek utzi zituen argazkitik kanpo. Eta nolabat hau da argazkilari horrek eta herri honek kanpora proiektatu nahi zuen irudia. Kanpoa kasu horretan ni nintzen. Eta hau zen beraiek duten ez dakit, arrotasun handiena, ez? Belaunaldi alfabetizatu berria eta honek ematen digu pentsatzeko asko, ez? Beti dugulako joera hausnartzeko eta baloratzeko bidaiak ze ekarpen egiten digun guri. Eta guk ze inpaktu eragiten dugu
horrelako lekuetatik pasatzen garenean. Ze ni ere estralurtarra nintzen haientzako, pasatzen nintzen handi nire materialarekin eta hori, egiten zituzten hilarak, probatzeko denda barruan egotea zertzen, probatzeko zakua, eta, bueno, horrek niri zer pentsatua eman zidan, botere harremanez, eta zurikeriaz, eta guzti horrez, eta, bueno, saiatzen naiz horrelakoetan zalaparta handiegirik edo luzeegirik ez eragiten, asko jota gau bat pasa eta ospa egiten, esandakoa, segi dezan bere dinamikak aurrera, ez? Eta noski janarigirik emanez, dirurik ez eman eta horrelakoak. Eta bueno, ez dakit, pobreziaren aurrean guk mendebaldarrok aragoa zenean ze jarrera daukagun, eta horri buruz ere asko pentsatzeko aukera eman dit bidai honek, eta gogoratzen naiz gainera handi bueltatu eta egun gutxira aukera izan nuela Euskadi Irratiko tarte batean honi buruz aritzeko eta orduan ere bota nuen, ez? Zenbatetan entzuten dugunez, ze pobreak diren eta hala ere ze pozik bizi direla ematen duen, edo ze alaiak diren, eta ze hori bai eredua, eta ez genuke horrela pentsatu behar, ez? Horrek ez luke izan behar gure erreakzioa, gure erreakzioak izan beharko luke haserrea. Leku hauetan ere talentuz betetako jendea dago, oso baikorrak dira, bizitzari begiratzen diote, gogo betez, eta pobreziak itotzen du gogo guzti hori, eta pobreziak itotzen du talentu guzti hori, eta horretan pentsatu beharko genuke eta haserratu. Baina ez guk nahiago dugu beste, ez? Paternalismo, maternalismo horretan geratu, erosoa delako, eta ze pobrea diren, baina ze alaiak, ze irrifarretxu, eta nola egiten duten dantza, eta blankismo puro iduro, eurozentrismoa, eta horrekin tupuste egin dut nik une oro, ez? Eta horregatik ekarri nahi nuen argazki hau, horri guztiari buruz pentsatzeko aukera ematen didalako, eta orain Islandiara. Islandiara, baina Westfjords eskualdera, da hor goian dagoen peninsula fiordodun hori, eta joan aurretik irakurri nuen hau omen dela Europako azken bazter basatia, eta egia esan nik nahiko basati bizitu izan nuen, edo esperientzia nahiko, horrela antzeman nuen. 22.000 eta piko kilometro kuadroko azalera da, bideak 1.600 bat kilometro, erdia baino gutxiago asfaltatuta, eta hori datu oso importantea eta baldintzagarria da. 7.000 biztanle daude erroldatuta, baina berriro dio ni genunan kristaurik ikusi, data haietan, eta gizaki bakoitzeko 20 ardi omen daude. Asfaltoren aipatu dut, seguru hemen izango da Islandiara joan denik, formatu ohikoena izaten da, furgoneta kanperizatu bat alokatu, eta Ring Road izeneko errepide nagusi bat osatzea, Westfjords kanpoan uzten duena. Eta normalean alokatzen dituzten enpresek, furgoneta kanperizatuak alokatzen dituzten enpresek, gehitzen dute klausula bat esaten duena, asfaltoz kanpoko bideetan zeozer gertatzen bada, marroia zurea da. Eta horrek egiten du galba edo filtro lana, eta jende askok erabakitzen du hangoian ez sartzea, ez? Marroi horietan ez sartzea. Eta nik erabaki nuen baietz. Nahi nuela hor sartu eta ikusi zer zegoen hor. Pikimato beto kokatzeko, zirkulo polar artikotik 60 bat kilometrora gaude, eta Groenlandiako ekialdeko kostaldetik ere gertu xamar, hor gorriz markatutako eskualde hori da, eta horiz markatua dagoena da nik egin nuen bidea. Bide hau, noski ez nuen nik asmatu, horregatik da importantea esperientziak partekatzea, bai balentria handiak eta bai jende arruntagoaren esperientziak, ez? Eta nik hau topatu nuen bikepacking.com izeneko webgune batean, egia esan argitaratu berri zegoen, Chris Bucard izeneko tipo batek egina zuen bide hau, hau zehazki ez, Chris Bucard delako horrek gurutzatu zuen, hor gorriz ikusten duzuen Holmavik hortatik, gurutzatu zuen mendatea eta gero hegoaldeko fiordo horietatik itxi zuen zirkuloa. Nik, gero kontatuko dizu, baina hori elurtuta, izoztuta topatu nuen, eta azkenean alternatiba
hau bilatu nuen hegoaldetik, ez? Baina, inspirazioa nolabait Chris Bukar delako hau izan zen. Gertatzen dena da, Bukardek egin zuela 2021 bateko udaran, uztaila abuztuan, eta egia da zonalde hau nahiko hutsa dela, baina udarako badaude gutxieneko, ez dakit, alojamendu aukera, kanpinen bat, hostelen bat, zeozer badago, eta tipo honek eta bere lagunek, eraman zuten kantzontzillo pare bat, eta gauza gutxi, ez? Jatekoa eta hori dena, bazutelako nolabait estalia. Baina nik beste data batzuk aukeratu nituen, apirila maiatzan junintzen, udaberria zen, baina negua, termino meteorologikotan, eta kostatu zitzaidan, 22 egun hori bera egitea, 1200 kilometro izango ziren gutxi gora bera, gehiago, mendateak ez ziren bereziki altuak, baina beste osagai batzuk bai izan dituen kontra. Eta zergatik tardatu nuen edo behar izan nuen askoz denbora gehiago, sasoi hartan ez zegoelakoan ezer zabalik, gasolindegiak salbu, eta orduan dena nolabait aldean eraman behar izan nuen, ez? Nire bizikleta, lotarako materiala, batez ere janari asko, eta autosufizientzia edo esaten den era horretan ibili nintzen. Eta bitxikeria modura kontatuko dizuet, iritsi nintzenean, Keflavikeko aireportura, hemen ez bezala, han, bizikletaren zera hori badute nahiko txertatua, eta etxola berezi bat zuten, nolako txabola bat, bizikletak montatzeko, ajustatzeko, dana dalakorako, ez? Eta txabola hau barrutik, zuten osorik binilatuta, zenbait oharrekin. Eta denak ziren kontuz. Kontuz, gabez animaliek alimaina antzartzen dutelako, ez? Kontuz izotzarekin, kontuz errepidearen egoerarekin, ez? Segurazki asfaltoa ez duzu ongi topatuko. Kontuz jatekoa eta edatekoa kilometro luzetan ez duzulako aurkituko. Kontuz baitaren nola zabiltzan, kontuz hegaztiekin erasoengo dizute, kontuz aldiekin, kontuz noski haizearekin, kontuz ekaitzekin, kontuz gidariekin, bikingoak ez dira batere gidari onak eta ez diote batere errespeturik txirrindulariari, kontuz denarekin. Eta ja, sentitu nuen iritsi berri eta sentitu nuen sekulako nekea. Nora etorri naiz, zenek agindu din niri marroi hontan sartzea, baina nik uste horrelako momentutan norbeak gogoratu behar duela, ostras, nik badut amets bat, edo badut erronka bat, badut motivazio bat, zeozer ekarri nagona, venga, beste bultzatxo bat, ez? Etxean zaudenean, atera bezperan, oian, mamu guztiak agertzen direnean, ematen diozun bultzatxo hori, zure buruari hemen beste bat. Eta spoilerra ingo dizuet, kontuz edo ohar guzti hauek banan bete egin ziren, ez ziren kasualidadezkoak, ongi jarriak. Lehenengo erronka, edo lehenengo beldurra, nahi badiozue, jarri beldur izena, beldurrak beharrezkoa dira, kontrolatzen ditugun eta kudeatzen ditugun bitartean, beharrezkoa dira eta ongi etorriak. Nik gaur ere hasieran beldur puntu bat sentitu dut hemen zuen aurrean, eta horre jarri nago, ez? Prest. Hori, lehenengo beldurretako bat zen hotza. Ostia, ze temperaturatan ibiliko naiz. Gutxi gora bera, banekien, ez? Udaberria izan da ere, giroa negukoa izango zela, eta temperatura hauetan ibili nintzen, nik esango nuke haizea gehituta askoz hotzago. Gauez 0 azpitik beti, eta egunez 3 bueltan gehi haizea. Horri aurre egiteko aliatua etengabe hidratatzea eta hidratatzea bero. Batzutan ura besterik ez, baina bero. Eta teak, eta sopak, eta etengabe hidratatzen eta bero. Eta gauetan nire maitalea, nire aliatua zen hau. Botella hauetako bat erabiltzen nuen, hori, ura irakin, irakiten zegoen ur horrekin bete, ondo itxi, seiatu, eta nerekin etortzen zen, zaku barrura. Irauten zuena, eta gainera aukeratu behar nuen oinak berotu edo sabelaldea,
edo, venga, pixkat oinak gero aldea, eta segituan osten zen, baina, bueno, behintzat hor lehenengo minutu horietan ez, pitin goxatzeko, hau izan zen maitalea, eta noski, erropa jantzita, eta kapa guztiak, eta, bueno, en fin, higienearena, haizu, betez, ez da ezer pasatzen, alboratzen badugu pitin bat, eta batez ere nahi nuen alik eta hotz gutxien pasatu. Eta oso garrantzitsua zen, haizearena, ez zen izan ekstra handi egia, bilatzea lotarako haizetik altzen neurrian babestutako lekuak. Orduan, eozein pareta, eozein etxe abandonatu leku hona zen. Babesteko eta behintzat, gradu ekstra horiek ez kentzeko. Orduan, beti leku aukeratzeko irizpidea izaten zen haizetik babestua egotea. Beste beldur bat edo galdera ikurra handi bat zen, eta errepideak nolakoak izango dira, ez aurkituko dut. Badute webgune bat, oso interesgarria, road.is, informazioa gainera eguneratzen du, egunean zenbaitetan gainera. Eta, bide tramo bakoitzerako ematen zidan egunero, gainera kobertura arazorik kasu honetan, bidai honetan ez zegoen, Europan nengoen. Orduan, aukera nuen aldiro konsultatzeko, zeintzen errepidearen egoera, haizeak nundik joko zuen zenbateko indarrarekin, eta hau da, etxetik atera bezperan, egin nion pantailazo bat. Banekien, Islandiako izenak, Brejaskolkur izeneko herritik aterako nintzela, eta ikusi nuen, lehenengo tramoa berde ezagiri zela, hau da, zabalik, gero gris antzean, mantenuri gabe, gero izotza, esan nun, azteko badaukat, eta gainera etzegon atzera bueltarik. Baina, hau ere aliatu importantea izan zen, egunero txekeatzeko, zer nuen begi aurrean, eta pixka planifikatzeko, eguna bera, edo proiektatzeko urrengo egunak, eta bar. Eta egia esan, Westfi horretan, bideo honetan, estandar bat, hau da gutxi gora bera. Enintzen terreno oso teknikotan ibili. Badaude beste bide batzuk, beste ruta batzuk Islandian, askoz ere gogorragoak, baina nik gutxi gora bera horrelako bidetan ibili nintzen, variante guztiekin, batzutan area, bestetan putzu bat aurkitzen zenun, eta debekatuta bustitzea, hori bai, bustitzen zenuna gero izoztu egiten zen. Orduan horrekin kontu handia eduki behar nuen, oso presente nuen, baina etzen terreno bereziki teknikoa izan. Beste batzutan, bizikletatik jetxi eta tira egin, eta listo. Hori bai, harrituta gelditu nintzen, bikingoak ze efizienteak diren errepideak garbitzen. Eta horrek niretzat izan zuen funtzio bikoitza. Lehenengoa, elurtea botatzen zuenean eta, kamioia pasatzen zen, ez dakit, batzutan ordu pare bat itxoin behar nuen, baina beti azkenerako agertzen zen kamioia eta garbitzen zuen, ez? Eta hori zen lehenengo funtzioa. Baina bigarrena, oso importantea niretzat zen psikologikoa esaten nolako kamioi hori baten batek darama. Bizitza dago, ez? Eta zen olako, harreman, ez? Momentu bat, gizaki batekin, eta ez nabil esageratzen, benetan, pasatu nituen egun asko eta asko inor ikusi gabe edo hizketan egin gabe, orduan, benetan, ikustea gideari bat pasatzen bazen, olako, ez? Oxigeno pixka bat. Baina bai, orduan hori, naizta baldintzak gogorrak izan da lurra bota eta bar, logistika aldetik kamioiak eta bazebiltzan bere lana egiten. Eta hau, beste abisu bat horre aireportuan ikusi nuen, kontuz hegaztiekin eraso egingo dizut eta bar, zintzoa izango banaiz, eraso ez zidaten egin, baina bai egia da Islandian eta bereziki eskualde honetan hegazti pila bat daudela, eta boterea dutela, direla Indiako behiak bezala, esan nahi dut. Beraiek kontrolatzen dute trafikoa, eta ate batek erabakitzen badu errepidea gurutzatzea bere atetxo egin, zu gelditu behar duzu, eta itxoin pasa arte, hori, dabiltzalako bere territorioan, eta ez diote beldurri gizakiari, eta beraiek dute boterea, kuriosoa zen, baina bai, eta asko, gazti pila bat ikusi nuen, oso, bariatuak, eta gozada bat. Eta dudari gabe, etxairik handiena
txirrindularientzat orokorrean eta Islandian bereziki, haizea. Haizea, gainera Islandian egun berean eduki dezakezu haizea aurrez, eduki dezakezu poparian juntza daitezke, haizeak bultzatuta, alboz, bestaldetik, baina da konstantea. Eta, nik hasieran banekien, eta irakurria nuen, eta hau, baina hasieran esaten oso mantxo noa, oso gutxi aurreratzen dut. Sartzen ditudan ordua kontuan hartuta, egiten ditudan kilometroak zeuzerk ez dik kuadratzen. Eta, karo, hemen txirrindulari zaretenok askoz kontrolatuago egiko duzu zein diren ekibalentziak eta bar, baina, haizeak aurrez jotzen badizu, esate baterako, 30-35 kilometro orduko haizearen kontra aritzea da, 6 eta pikoko malda bat igotzearen antzeko zerbait. Horregatik kostatzen zitzaidan asko, nik beste bideaia batzutatik nezkarren erreferentziek eta etzidaten balio, etzidan kuadratzen askoz, mantxoago, ni joan. Eta gero, bada honetan, eta honetan bezala, hotzaren kasuan ere bai, alde psikologikoa. Haizeak, gelditzen ez denean, izugarri nekatzen du. Nekatzen zaitu, psikologikoki da, iristen zera nazkatzera, iristen zera ja erotzera. Ez da broma, ero haizea, ego haizea, eta haizeak erotzen du, eta ni Islandian iritsi nintzen horrela altuan eta ezerezari oiukatzera, gelditu mesedez, gelditu haizea, ezin dut gehiago. Naiz eta ez izan haize fuertea eta ez zen hain kontu fisikoa baizik eta, pake pixka bat. Orduan, osagai psikologiko hori badu haizeak. Eta hotzak ere bai. Lehen aipatu dut hotza eta hotzaren aspektu psikologikoa gainetik pasa dut, baina oso nekagarria da eta asko minatzen zaitu nolabait esatearren, pentsatzeak, iritsiko dela, baina ez, eguna bukatu eta, oheratu esango nuen, zakuratzeko momentua iritsiko dela, eta ez duzula ukiko goxotasunik, ez duzula sentituko, ez, berotasun hori edo, hau da, jakitea gaua hotza izango dela eta hotza pasatuko duzula eta hori egun bat eta beste bat eta horrek asko nekatzen du. Eta horregatik saiatzen nintzen egunak izan zitezen oso luzeak eta oso aktibidade luzekoak. Esan nahi dute, esate baterako grabatzen, argazkiak egiten eta nahi beste denbora galtzen nuen, banituelako alde batetik argi ordu pila bat, eta bestetik komeni zitzaidalako, mugimenduan mantentzea, ez? Banekielako denda barruko ordu horiek zirela ordu hotzak. Eta horrek, burujan handia dakar. Orduan, hori ere izan zen nekearen osagai edo komponente potente bat. Jakitea, ostras, ez dago goxotasunik, hau da, betikotzen den egoera. Eta haizearekin gauza berdina. Haizea, etxaia handia da. Eta hau dena kontatuta esango ze, neska, horrela salduta, ze kaka da, ze atera dezuzuke bidai honetatik. Gaur da eguna, benetan, hilabete hura gogoratu eta irriparra ateratzen zaidana, laburbilduz zoriontsua izan nintzelako. Hilabete izan nintzen oso zoriontsua. Nire egiteko bakarra, misio bakarra zelako leku batetik bestera mugitzea, jatekoa kudeatzea, ura egia esan kasu honetan etzen erronka handia, ura asko neukalako inguruan une oro, gainera munduko urik eta puruenetako bat, omen da Islandiakoa, orduan hori etzen erronka bat, baina hori ez dakit oso zoriontsua izan nintzen, sekulako pakia sentitu nuen, eta begira Islandiak turismoa jasotzen duela, turismo masifikatua, nahiko nazkatuta daude islandiarrak turismoarekin, baina ni ibili nintzen bakarrik, eta ibili nintzen paraje zoragarritan, eta esaten nuen, benetan ez dago beste inor hemen, benetan ni bakarrik nago, eta onditasunura, eta naturain basatia, paneli gabe, barandilari gabe, begiratokiri gabe, natura bere horretan. Izugarri gozatu nuen argazkiak egiten, eta noizean behin agertzen zen horrela zibilizazio zantzuren bat, eliza bat ondartza erdian, ez dakit nor joango zen ara mezetara, o meza ematera edo.
Baina, bueno, benetan, orduan, pentsatu nuen, bueno, hotza, nekea, hau dena da, nolabait ordaindu beharreko peaje bat, leku privilegiatu honetan, bakarrik ibiltzeko, bakarrik nik aukeratuta gainera, ez dakit. Eta benetan sentitu nuen luxuzkoa zela bizitzen ari nintzen ura. Naiz eta beste guztiare gertatu zen, baina zen ordaindu beharreko peaje bat, eta seguru esperientzia hau bera etzen urrutitik ere antzekoa izango joan izan manitz bazakita abuztuan, edo uztailean, edo osagai guzti hauek eman zuten emaitza hau, eta osagai guzti hauek egin zuten esperientzia hau izan zen bestelakoa, eta oraindik gaur egun irri ateratzen zaigu gogoratzen dutenean. Eta aurreratu dizuet, baina izan zen oso barrura begirako bidai bat, ginelako bizikleta eta ni eta bizikleta. Kurioso da gainera horrelakoetan bizikletarekin sortzen den harremana. Azkenerako aitortzen diozu, bai, bizitza modukoa edo ikusten duzu iaia zaldi bat bezala edo zurekin bidaiatzen dabilen izaki bizidun bat edo arimadun bat bezala, ez? Eta era berean oso sintonia handia sentitu nuen naturarekin, ez neukalako beste zaratarik inguruan, ez neukan gizakirik inguruan, neukan natura, ez? Orduan, naiz eta behar bada iruditu oso rollo romantikoan ari naizela, baina bai, sentitu nuen sintonia handia naturarekin eta berkonexio bat naturarekin eta nolabait natura ari zitzaidan inposatzen bere erritmoa, ez? Hau da baita ere guk, gure gizarteak galdu dugun zerbait, eta esate baterako jatorrizko herriekin edo jatorrizko kulturekin izaten dudan talka handietako bat hori da, eta konturatzea ze konexio maila galdu dugun guk naturarekin. Gero gabiltza lezioak eman nahian eta esportatu nahian, ez dakit, politika berdeak, eta ez dakit, guk ez daukagu ezer irakasteko haiek bizi dira gu baina askoz konektatuago naturarekin, eta bidai honetan ere alabeharrez, musika natura jarri zidan, ni naturaren musikaren dantzan aritu nintzen. Eta, desde luego, ordu asko pentsatzeko, eta tarteka bai, behar bada pentsamendu ez dakit abstraktuagoak, ez? Denbora asko daukazu maite duzun jendearen falta sumatzeko, ordu asko dauzkazu baita ere gauzak, ideiak, inkluso personak, harremanak ordenatzeko, ez? Zein dira lehentasunezkoak, zein da zarata edo horrelakoak, baina batez ere edukitzen dituzu pentsamentu praktikoak. Hor zaude, superbibentzia eran, eta atera behar duzu eguna aurrera, eta kudeatu behar duzu daukazun janaria, eta ura lortu, eta nun egingo dulo, eta orduan, hortxe, esan nahi dut, dinamika horretan sartzen zera, eta pentsamendua dira oso momentukoak. Eta horregatik lehen esaten nuen, ez da oso askatzailea baita ere, beste zarata guztia joan egiten delako eta zentratzen zarelako hor begi aurrean daukazun bide horretan. Eta egia esan, hainbesteko bakardadean, gordetzen ditudan oroitzapen asko, aitortuko dizuet, lotura dute irudiekin baino gehiago soinuekin. Karo, ez nuen ez hizketan egiten, ez nuen ez elkarrizketarekin jorekin, soinuek hartu zuten beste protagonismo bat. Eta iruditzen zai gainera oso kaso gutxi egiten diogula orokorrean soinuei. Eta esate baterako mendiragoa zenean, eukitzen ditugun sensazio on horien errudun, neurri handi batean soinuak dira. Ez gera konturatzen hemen hirian herrietan daukagun zarataz eta ez, eta mendiragoa zenean esate baterako hori dena desagertzen da, eta beti geratzen gera irudiekin eta baina soinuek badute garrantzia. Horregatik gonbidatu nahi zaituztet ariketatxo bat egitera, memoria sonoro bat da, nik han 4 astez entzun izan dituen soinuak dira. Nire soinu banda.
bueno, agian ez da beharrezkoa dana osorik ikustea, baina... Nontzen, barkatu... Hemen. Bai, hori da. Baina nahi nuen, hori ez, askotan gainetik pasatzen dugun zera bada, soinuena, atmosferarena, eta garrantzia handia dauka gure pertzepzioetan. Eta Islandiatik, neurri handi batean hori ekarri nuen. Uste dut etzela hau, eman behar nuen. Hemen barkatu. Barkatu. Bueno, edozein kasutan, abentura edo, bidaia etzen han hasi, nik hemen lurra hartu nuen, Keflaviken, eta aitortuko dizuet, lehenengo plana zen, aragoraino bizikletaz ailegatzea. Baina lehenengo etapa hau, Keflaviketik Reykjavikerako etapa, 60 gutxi kilometro izango ziren, baina izan zen terrorifikoa. Terrorifikoa, ibili nintzelako Ring Road errepide nagusi horretatik, aterazelako egun bereziki haizetxua, nire alforjak zeuen tope, bidaia hasi berri, bete-beteta, eta betezelako... hori ez, kontuz bikingoekin ez dira gidari batere onak eta txirrindularia berdin zaizkie. Bueno, terrorifikoa izan zen hain justu horregatik. Haize kontra, alboz jotzen zidan haizearen kontra nijoalako, ez nolabait indarre egiten, haizeak ni ez botatzeko, baina haizeatzen konstantea eta noizean hemen gelditzen zen, eta arduan zer gertatzen zen, erortzen nintzela, baina erortzen nintzen autopistara. Eta kamioiak eta kotxeak pasatzen ziren, hori, ziztu bizian, ez? Ibili bali mazarete Islandian bizikletaz, Ring Road horretan, badakizu ezertaz ari naizen. Tarduan, beira, ez dut inongo lotxarik ematen aitortzeak, Reykjavikera iritsi nintzenean, 60 gutxi kilometroren buruan, egin nuela negar, egin nuen botaka baita ere, esan nuen zain naiz hemen, nik uste dut, bueltarako hegaldiak ere begiratu nitula, hemen dijo nahi dut, txera jo nahi dut. Baina, beste behin, zaude, ez, tesitura horretan, esaten zu, nik badukat amets bat, badut erronka bat, zerbait egin nahi nuen, zertzen hori, berriz konektatu behar duzu zure gogo horrekin, eta beste bultzatxo bat. Eta batez ere egokitzeko gaitasun atera. Eta esan nuen, nik horrela ibiltzeari ez diot inongo zerari ikusten, enau motibatzen, orduan erabaki nuen. Minibus batean sartzea, bai ni eta bai bizikleta, eta iristea Stikisholmur izeneko herri horretara. Hori da. Eta hortik ferria hartu, Westfjords horietan sartzeko. Reykjaviken egun bakarra pasa nuen, egia esan Reykjaviken ez dago, bueno, bai, badaude gauza polita ikusteko, baina egun bakar batean ikusi daiteken hiria da, ez dakit katedrala dute dola berezi xamarra, egia da Reaganek eta Gorbatxovek etxe honetan sinatu zutela gerra hotzaren amaiera eta bar, baina horretaz aparte hiriak berak ez daukan eretzat erakargarritasun handiegirik. Azokara joan nintzen hori bai, berehala ulertu nuen itsasoari, arrantzari oso lotutako herrialdea dela, eta oso garestia ere bai. Gatzak esate baterako, eta gize gatz mota izango den, baina baliozun hemengoak 230. Himalaiakoa, baina garestiagoa diferentziak gaina. Eta hau izaten dela handik ekartzen den souvenir tipiko horietakoa, horrelako jertxe bate balio zituen 300 euro. Osake, pentsa, nire ekarri nuen mangari gabeko bat. Merkeagoa. Eta orduan, oixe, egun bakarra pasan, minibusa hartu eta Stikisholmur izeneko herritxo honetan agertu nintzen, oso herri polita, arrantzalea, zapore artikoa bazuen, kokatzeko hemen gaude, eta falta zen ferriz gurutzatzea ja bidea hasteko. Hauxe izan zen ferria, eta bitxikeria modura kontatuko dizuet, hau dela egin genuen bidea, eta hemen geldiuna egin zuen ferriak. Nik esatu nuen, baina irla honetan, nor jetxiko da, nor baten babiziko da hemen? Bai, jetxi zen bikote bat, nagusi xamarrak,
eta antza denez, familiarekin bizi ziren han, bakarrik, hartaldeak azten. Esan, ostras, bizi barra dago hemen, Eta bai, eta antxe egin zuen ferria geldialdea, jetxi ziren, eta gero ja, beste puntara. Eta hauxe izan zen lehenengo gaua. Nik uste dut ferriak atzeko punturen batean utzi nindula, distantzia motza egin, eta hementxe plantatu nuen lehenengo gaua egiteko denda. Eta segituan konturatu nintzen, ja, broma gutxi. Ja, hemen plumipotoloa jarri nuen eta nunkendu bidai osoan. Lehenengo gaua osotza izan zen, eta esan nuen, bueno, orain bai, hemen hasiko da festa. Eta hortik aurrera, bidea gogoratzen dut 4 etapatan, lehenengoa hegoaldeko kostalde hau, gero beste bigarren etapa bat goruntz, iparraldeko fiordoetaruntz, 3. etapa bat iparraldeko fiordoak izan ziren, eta gero ezin izan nuenez hemendik gurutzatu, ez da hemendik ere, alternatiba bezala, esan nuen, hegoalderaino joango naiz eta hemen itxiko dut. Eta hori izan zen ja beste kapitulo bat, ez? Hegoalde honi buruz zer, gogoratzen ditut, hondartza kilometrikoak, basatiak, hutsak, kolore festa izugarria, iluntzeak oso luzeak ziren, ikusten dut, ilundu guztiz ez zuela iluntzen, baina ordu batak aldera horrela, esango nuke ja enuela argi izpiri ikusten, edo ez? Bazen zerbait ola etzen beltza, baina bueno, eta ordu batak arterako ordu horiek ziren, kolore gama oso zabaleko orduak eta horrelako deltak eta, bueno, paisaia oso politak egia. Esan gero, altura pixkat hartzen nuenean, agertzen zen goroldioa, eta goroldioa, nik beste inun ikusi ez dudan bezalakoa, oso sakona. Sartzen nuen besoa, eta ostras, igual metro bat, sartzen zen, eta oso berdea. Eta gero, sorpresaren bat edo beste, ere bai, kostalde hau, oso arriskutsua da nabigaziorako, gaur egun elektronika eta badaukagu, baina garai batean, hori ez, itxaskorrontek lurrarekin talka egiten dutenean eta sortzen diren belaino horiekin eta, ontzi bat, baino gehiago dagoan tak, enkaiatuta, eta hau da bat, zarren aukerrez banago. 1912koa, eta antxe, geratu zen lekuan, antxe dago. Eta beste sorpresa bat aurkitu nuena, eta honen berri ez neukan, halako batean agertu zen abioi hau, United States Navy, letxe, ze kristo dau. Eta gerora irakurri nuen, antza denez hemen, Bigarren Mundu Gerra nahiko garrantzitsua izan zen base militar bat egon zela Estatu Batuarrena, 3.000 soldadu bizi izan ziren hemen, 41 batetik 47 bitarte, eta nahiko klabea edo nahiko garrantzitsua izan omen zen base hau Sobiet Batasunaren urpekontziak edo submarinoak kontrolatzeko, eta nahiko puntu estrategikoa izan omen zen, eta hegazkinak antxe utzi zituzten, eta antxe daude. Hau egia esan, enuen espero, orduan, agertu zenean izan zen sorpresa handia. Eta gero, batez ere gogoratzen ditut putzu beroak. Egia esan, putzu beroak aurkitu nituen ibilbide osoan zehar, baina hegoaldean bereziki. Batzuk ziren besterik gabe putzu bat horre zulo bat lurrean irekita, eta beste batzuk pixka eta tonduta, eta piztira itxura handiagoa zutenak, eta hau izan zen, nire higienea esan dezagun. Lagun batek beti gogoratzen di, Virginiak saldizu izan zinen, te poltsa bat ibili zena Westfieldsetako putzu guztiak zikintzen, eta egia esan arrazoi du. Bestela egia esan enun erropak etzen, orduan horrelakotan. Sartu goxo, eta bueno. Eta gero, hegoaldeko fase edo lehenengo aldi honetatik azpimarratuko nuke, izan zela aklimatazio fasea, baina ez beste hotzera aklimatatzeko, baizik eta beste behin erreferentzia ingo diot alde psikologikoari, ez? Eta zen hori, lainoek eta sortzen zidaten estresa. Lehenengo egunak oso tensio handiarekin pasatu nituen, ikusten nolako zerua etengabe grisa, etengabe lainotua, eta hemen mendian gabiltzanean eta bar, laino ilunek ze esan nahi dute, ekaitza datorrela, edo plan aldatu behar duzu, aterpea bilatu, etxera itzuli, edo dana alakoa, baina neurriren bat hartu. Horban, karo, etengabe ikusten dituen laino ilunak, ekaitza datorre, eta kriston tensioak lehenengo egunak. Horban, aklimatatzea deitzen diot, hori ez, ulertzeari
bidaia lagun izango zirela lainoak, nerekin etorriko zirela eta lasai hartu behar nuela, hori zela egoera berria. Eta gero baita ere, egun haue balio izan zidaten, ulertzeko gauza bat, hemen etxeko epeltasunean eta oso, bueno, harinkeria dirudiena, baina ez da harinkeria, bakarrik zabiltzanean horreta bar, eta zen erropa nola kudeatu. Karo, lehenengo aldia zen eretzat bizikletaz nebilena horrelako leku hotz eta izetsu batean. Orduan, hasieran joera ukinuen, neuzkan kapa guztia jazteko eta pixkat, ongi pentsatu gabe. Eta gero, konturatu nintzen, zan izerditzea, etzela ideia bat ere ona. Eta orduan, nolabait ikasi nuen, neukan erropa hori eta neuzkan kapa horiek kombinatzen, hori egunaren arabera eta bar. Hau da, hemendik neramatzan arauek eta ohiturek ez zuten balioan eta berrikasi behar izan dituen. Eta horretarako, lehenengo egun hauek izan ziren nahiko klabeak. Gero ja, hasi nintzen goruntz, eta hemen, hasi ziren lehen da biziko mendateak. Ez oso altuak, baina, bazuten malda pixka bat, eta ordurako ikasia nuen, igotzeko erropak kendu behar nuela, ez izerditzeko, eta behin, mendate gainera igota, orduan bai, kapak jarri berriz, guante potoloak, eta benga, bera. Eta mekanismo hori azkenerako automatizatu nuen, baina, kostatzen da, hori, ikastea edo, egun pare bat behar duzu, agian horretaz konturatzeko. Eta egia esan, hasi ziren ja paisaia zuriagoak agertzen, eta nik mendate bakoitza ospatzen nuen garaipen bat bezala, eta tarteka agian pixkate komplikatu zen terreno, baina ikusten duzu, gauza hondirik ez. Etzen bide teknikoa izan inundik inora, eta beste behin, bikingoak eta bere kamioiak eta gitaniebesak primeran. Naiz eta elurra bota, garbitzen zuten eta garbi geratzen zen bidea. Bide gehiena gainera tontorretatik oso gertu pasatzen ziren, ez dira tontor oso altuak, 500-600 metroko mendiak dira, eta hangoian sorpresa atseginak aurkitzen dituen, sekulako lakuak eta pakea handia transmititzen zuten lekuak. Eta horrela joan nintzen pixkanaka, iparralderuntz, Isafjordur izeneko eskualdean sartu nintzen, hau da, Isafjordur hiriburua dagoen eskualdea, Isafjordur da Westfjords inguruko hiriburua, eta azken kilometroak gogoratzen naiz ezin izan dituela perimetroko errepidetik egin, eta gurutzatu behar izan nuela tunel luze xamar bat, iluna, eta horrela iritsi nintzen Isafjordur hiriburura da hor. Erpin hortar dagoen hiriburua, eta hor hasi nuen beste fase bat, izan zela iparraldeko fiordoak zeharkatzea. Fase hotzena, dudari gabe, elurra, ekaitzak eta bar, baina, kuriosoa da, jendearekin harreman handiena izan nuen fasea. Zegatik, arrantzale herri txikiz beteta zegoelako, fiordo bakoitzeko gutxienez herri bat. Eta arrantzalei berdintzaile eguraldia, negua, ekaitza, tal, funtzionatzen segitzen dute, eta herri horiek txikiak izanagatik biziri daude. Eta egia da, iparralde honetan aurkitu nuela benetako fiordo paisaje hori, ez? Eta esan dakoa, fiordo bakoitzeko herri txikitxo bat, egun onak eta eguraldi zoragarrikoak ere izan dituen, eta orduan bereziki ederrak ziren koloreak eta kontrastea, itxasoa zen bereziki urdina, elurra bereziki txuria, eta niri paisaje hori, kontraste hori iruditu zen izugarria. Hiriburua hau da, imaginatu, herri txiki bat, belaontzi, kasko potente duen belaontziak, eta batez ere, arrantzatik bizi diren herriak dira, badute horrela dekadentzia puntu bohemio bat, polita. Neri, ez dakit, zapore duen herriak iruditu zitzaizkidean, eta bizitza hori bai batez ere portuaren inguruan gertatzen da, eta nik ere harremana gehien bat portuan mugitzen nintzenean izan nuen herritarrekin. Eta beti, intuituko duzuen moduan, elkarrizketa izaten zen oso antzekoa. Where are you from? I come from Basque Country, edo I'm Basque, euskalduna naiz, eta berehala, you are a whaler, balea zalea, balea iztaria da, bai,
bai, horrela klasifikatuta gaude, gaur egun oraindik, haientzat, eta gero segidan esaten zuten baita ere killers, hiltzaileak, eta iba, hori ja. Eta, bueno, jakingo duzu askok, garai hartan Euskal Baleazaleen eta bertakoen artean liskarrak izan zirela, liskar potenteak, odola isuri zuten, batek eta bestek, eta bertako agintariek aprobatu zuten lege bat, baimentzen ziena bertakoei Euskaldunak akatzea. Gainera horrela, gratis, osea, inongo zigorri gabe. Eta hau ere jagingo duzue, batemati ahaztu zitzaion lege hori kentzea edo ezabatzea, indargabetzea 2015 arte. Ni zorionez 2021an joan nintzen ara, baina lehenago joan izan manitz, baten batek akatu ezkeo, hoxe, gratis. Orduan hoxe zen konversazioa. Basque Whaler eta gero Basque Car Killers, hiltzaileak eta, bueno. Gero, baten batek, goratzen naiz baita ere, esan zidala, baina pixka suabetzeko bezala, ez, jamurtzeko konversazioa, baina gure herrian bada neska bat zure antza duena, eta nik uste badabiela euskal odola orduan gure zainetan, eta nik eukiko banu bezala euskal fenotipoa edo ez dakitez, baina bai, hola pixkate orekatzeko killers hori, gero beste hori botatzen zidaten, eta bueno, jende jatorra, Reykjaviken hiriburuan adibidez, iruditu zitzaidan turistekin eta zeharo nazkatuta daudela eta ia zutela konversaziorik eukin nahi kanpotarrekin, hemen ordea, oso atseginak izan ziren eta bueno, ezagutu nituen bakarrak, majoak. Gaur egun ez dira bizi baleak izatzetik, batez ere bakailua arrantzatzen dute eta bakailu sekaderoa edo bakailua legortzen dago bazer guztitan. Eta gainera esaten zidaten hau zela, munduko barrita energetikorik onena. Beraiek, bere arbasoek, honi esker gainditu zituztela itxastrabezia luzeak eta honekin iritsiko nintzela nahi nulekura eta hartzeko, eta jo, azkenean etzen oso erakargarria, bakailu legorra jatea, baina hartu nuen eta ia esan bat ere gustatu eta kriston kiratxa utzi zidan baita ere alforjetan, eta bueno, hortan geratu zen. Gaur egun arrantzatzen dute hau, arrai hau, nik enun ezagutzen eta gerora behiratu behar izan nuen, zer dan, lupoa du izena, eta esplikatu zidaten lupoaren volumenaren 175 kabiarra dela. Esan, wow, orduan, hemen sekulako negozioa daukazu, eta ez, baina kabiar txarra da, Eta orduan zeiten zuen, danese izaltzen diegu, eta danesek, antza denez, jaten dute, eta behintzat aragia jaten duzu ezu, eta aragia ere txarra da, eta zeiten duzu orduan bota, ez, aragia txinatarra izaltzen diogu, haiek pagatzen dute eragitxar honen truke, eta holaxe, orduan lupotik ez da ezer geratzen Islandian, baina dirua egiten dute, eta bueno, da arrai bat olako bentosa bat daukana hemen bularraldean, eta orduan bizi da ondo itxasondoari itxatxita, eta gantz kapa geruza potentea dauka, hotzari aurre egiteko, eta gerora supermerkaturen batean sasi kabiarra ikusi dudanean irakurri dute, lupo kabiarra. Osa, hemen didator. Eta, bueno, iparraldeko fiordo horietan bereziki, oso ohikoa zen estampa hau, edo iguale zakuratzea Oskarbi zegolarik zerua, eta biharamunean, hauxe aurkitzea, baina egia esan, enun inongo momentutan benetako arriskurik sentitu, edo beldurrik, edo izan zen gogorra eta baina jarrera positiboarekin hartu nuen, eta bizitu nuen hori ere, lujo bat bezala esaten nuen, igone, behira nun zauden, behira zertan ari zeran, Islandia, inoiz baino Islandiagoa da horrela, ez fokak ikusi nituen, uretan, zaldiak baita ere, izugarria da, Islandiako zaldia zehongi egokituta dauden hotzetaratze hiletrinkoa duten, eta orduan, erabaki nuen, horrelako egunekin ere gozatu behar nuela, eta hoxe, Islandia bere horretan disfrutatzea, ez? Eta hori bai, fiordo bakoitzean, barruranzko bidea hastea garaipen bat zen. Lehen mendateak ospatzen nituela esan dudan bezala, fiordo batean
hau da, itxas lurmuturretik esan dezagun, ez? Ja, barrurantzko bidea hasten nuenean, garaipen bat zen, zelako nolabait, haizearen enbatatik eta, ez, babeseranzko norabide hartzea. Zenbat eta barrurago, babestuago, bide xamurragoa, gogorrena zegoen itxasotik gertu. Ordan, barrurantzko bidea zen ja maldabera joatea bezala. Hori bai, fiordotan aurrera tatzera ibiltzeak dauka psikologikoki ere zigortzen zaitun zerbait. Eta da, ikusten nuela beste aldean, hortxe bertan, behar bada egun baten edo biren buruan iritsiko nintzen puntua, ez? Eta esan, mekauen, hortxe dago, eta ni euskalo noiz iritsiko naizen horra. Baina, bueno, bidea gozagarria zen, holaxe. Eta esan dakoa, horrelako elurre kaitzen batek edo retenituta egon nintzen zai ikusteko, ia bi mendate hauek zeharkatzeko aukeraren neukan, lehenengo hemen saiatu nintzen, egon nintzen egun bat pare bat geldirik, esan hemen beste honetatik gauza bera, errepidea itxita, izotza elurra, eta esan hemen egokitzeko gaitasuna, eta erabaki nuen, beste bide alternatibo hau egitea, eta hegoaldetik iztea zirkulua. Eta egia esan, erabaki ona izan zen, zenbat eta hegoalderago, giroa ja goxoagoa izan zelako, hasi zen eguzkia pixka bat agertzen, paisaiak ere, amableagoak, etxalderen bat edo beste agertu zen, zaldiak, ardiak, oharra hau ere bete zen, zaldiak eta ardiak ziren kamikaze hutsak. Ateratzen ziren errepidera, baina abixatu gabe eta istripu bat eukitzeko moduan, hau ere bete zen. Eta beste kontu bitxi bat gertatu zitzaidana, kostalde honetan ikusi nituen horrelako enbor pila bat. Batzuk hola abandonatuta eta beste batzuk pilatuta, baten batek jasota. Eta behiratzen nuen ingurura eta Islandian egon bazarete, Islandian ez dago basorik, ez dago zuaitzik. Landareria badago, baina landareria oso basua. Zaten nuen, eta hau nondik atera dute. Galdetu nuen eta esplikatu zidaten, itxas korrontek Siberiatik ekarritako enborrak direla. Eta pentsa ez, naturak, kasu honetan itxas korrontek, zenbateraino baldintzatu dezaketen herri baten eta herrialde baten historia. Bertakoek, enbor horiek baliatu dituzte duela urte asko eta asko, Siberiatik etortzen diren enbor horiek, bere etxeak eraikitzeko, gaur egun oraindik egiten dituzte aurre aldeak egurrezkoak, eta seguraski bikingoak ere garaian enbor horiei esker eraikiko zituzten itsasontziak, eta besteak beste esaten dute Leif Erikson izan zela Amerikara iritsi zen lehenengo persona, Kristobal Kolon baino lehenago. Eta pentsatzen du bagian, berak edo, bere kideek itsasontzi hura eraikitzeko, Siberiatik etorritako enborraiek erabiliko zituzten, auskalo. Baina nola baldintzatzen duen ez da naturak herri baten historia. Eta beste gauza bat atentzio eman zidana, armarri askotan ikusten nituen hartz polarrak. Igual hartz polar artean nabiletan naiz konturatu orain arte, herri hauek jaso badute hartz polarraren figura bere armarrian, izango da presentzia baduelako animali honek hemen. Hau ere galdetu nuen, eta santzidaten ez dela bat ere ohikoa, baina iraganean bai, hasieran erakutsi dizuete Groenlandiako ekialdeko kostaldetik nahiko gertu dagoela, eta pentsatu behar dugu garai batean izotz masa askoz handiagoa zela, eta orduan bai, nahiko ohikoa omen zen izotz pusketen gainean hartz polarrak iristea Groenlandiatik Islandiako parte honetara. Eta horregatik herri kulturak jaso du hartz polarraren figura armarrietan. Nik genuen hartz polarrik ikusi, hori ere esango dizuet. Egia da, bidaiaren hasieran hartz polarrak eta mamuak eta lehoiak eta hori denak dituzula zure buruan, eta denda barruan zaudenean eta zaratatxo bat entzuten duzunean kanpoan, hoxe da, gutxienez hartz polar bat zu jatera datorrena. Eta bidaiaren azkenerako konturatzen zara, ez dela ostotxoren bat, haizea mugitu duena. Hartz polarrak armarrietan eta nire buruan. Eta azken txampa izan zen Snaefellsnes izeneko peninsula batean barrena, esaten dute dela Islandia
txikia, Islandia konprimitua. Islandian ikus daitezken paisaia guztiak daudela peninsula honetan, eta egia esan sekulako oparia izan zen, bukatzeko paisaje oso ederrak, eta hemen nagoni Stikiz Holmurren bueltan, garagardo bikingo batekin ospatzen, berriro ere bakarrik. Alkohola oso garestia da Islandian, sekulako alkoholismo arazoa dute, eta gobernuak hartu duen neurrietako bat izan da prezioak igotzea. Egia esan, ez zain neurri oso egokia iruditzen, ez bada beste neurri batzuekin batera osatzen duzula, ez? Baina oso garesti pagatu nuen garagardori, baina, bueno, merezi zuen. Eta kuriosidade modura, ja bukaera hartan, hurbildu zitzaidan bikote hau, eta Cycling Westfjords izeneko Instagram profil bat kudeatzen duen bikotea da, ez dakite, lasterketa moduko, bizikleta lasterketa moduko bat antolatzen dutean, eta esan zidaten, eta publikatu zuten bere sare sozialetan, uste zutela, ni nintzela, lehendabiziko persona, bideo hori errepikatu zuena, Chris Bukar tipo horrek egin zuenetik. Osa, the first completion tipo horrek egin zuenetik. Eta congratulations eta gauza hori guztiak. Eta imaginatuko duzuen moduan, egun horretan, joan nintzen lotara, autoestimarekin, hangoian, ez? Eta oso pozik, eta zegatik ez, oso harro egin nuenaz. Hori ere aitortu behar dugu, ez? Norberak bere buruari. Baina denez da polita, bidaia hauetan, eta hau ere erakutsi behar dugu. Gauza itxusi, problema pila bat gertatzen dira. Piezak, parrillak, tornilloak askatzen dira, pintxatzen duzu noski, irudi ederrak eta grabatzen ditugu, argazki ederrak egiten ditugu, baina askotan atzean dagoen making of-a patetiko xamarra da, miseria asko pasatzen dituzu, argazki egitera zoaz bueltatu zaren erako bizikletan kazgora dago, Islandian ere, Westfjords eskualdean ere leku oso itxusiak daude, eta batzutan euriak behartzen zaitu leku itxusi horretan behar bada egun oso bat pasatzera, ze lurretan, baina euripean aritzea, igual ez da inideia ona, ez? Orduan, inkluso Westfjordsetan ere leku oso itxusia daude, eta horiek ere erakutsiko ditugu. Behin begira, hau da, pasatu nuen gaurik beroena. Urputzu beroietako baten ondoan aurkitu nuen aldagela bat, zain kumun aldagela, bi gauzak bat. Eta miraria, berogailu bat piztuta. Egia esan, uste dut etze biela argindarrarekin, izango zen behar bada lurrazpiko beroa, ez da, kontua da piztuta zegoela, eta enun dudarik egin. Antxe, ez da, ikusten zuen kumuna, baina kumun ondoan, esterila, lozakoa, eta gau hartan kumunean inulo. Listo. Eta bero-bero eta epel-epel. Beste batzutan nola esnatzen zara, aurpegia puztuta, begiak handituta, ez dakizu zergatik. Eta, esate baterako binsan ketchup nazkarri hauekin, bukatu nun kokoteraino, batez ere bidaiaren, ez dakit, azken erenean edo azken laurdenean, etxetik eramandako janaria bukatu zitzaidanean, gasolindegiak ziren ere heldulekua, ez? Eta gasolindegitan aurkitzen nuena zen, binsan ketchup nazkarri hauek, eta hauekin ere bukatu nun, kokoteraino. Eta guzti honen aurrean zer? Niretzako botika da alde batetik sormena, ingenioa, ez dakit, txikitan oso bizirik daukagun hori, eta ez dakit, handitzen garen enean lokartzen zaigun hori, ez? Arazo bat daukat, nola ingo diot aurre honi, eta burmuina estutzea, konponbidea bilatu arte, pazientzia baita ere, bizi gara erritmo frenetiko hutsean eta nahi dugu dena une oro eta ez horrelakoetan beste zerbaitek markatzen du erritmoa eta hobeduzu horretara egokitu. Eta batez ere umore ona eta norbeak bere buruari farre egitea. Neri horrek laguntzen dit eta kasu honetan lagundu zidan pila bat. Nere buruaz farre egitea eta esatea digune. Hazen miseria izan pasatzen, haze plana dakazun hemen eta farre egin eta horrek arintzen zuen pixka bat drama, ez? Eta uste du botika interesantea dela. Eta egokitzeko gaitasuna ere, bai. Aurre ikusitan neukan mendatea itxita dago, beste babidatuko dut. Kumun batean egingo dulo, kumun batean egingo dulo. Eta horrek salbatzen zaitu. Bueno, ez da gize publiko mota dagoen hemen,
batzutan gertatu izan zait, horrelakoa kontatuta gero, ez dakit, sentitzea, behar bada publiko artean badagoela jendea, nahiko nukeena horrelako zerbait egin, ez behar bada Islandian, izan daiteke, ez dakit, Burgosen, edo, ez dakit, Frantzian, edo... Eta aurre iritzi asko daude, aurre juzku asko, nire ustez desmontatu behar ditugunak. Horrelako zerbait egiteko ez da behar merkatuko bizikletarik onena, ez da behar punta-puntako kirolaria izatea, ez da behar sekulako aurrekontua. Nire ustez dira, egia da sare sozialetan eta dabiltzan zenbaitek elikatzen dituzten aurre juzkuak, baina nire ustez desmontatu behar ditugunak. Eta adibide bezala gustatzen zai jartzea, Txinako Yunnan eta Sichuan probintzitara egin nuen bidaia bat, artean ez neugan beste munduko esperientziari bizikleta bidaietan, erosi nuen han bizikleta zar bat, bueltika egin nuen eta berriro saldu nuen, kuadrillagoek esaten zidan, baina, ez zu lotxamaten, bizikleta zar horrekin, eta, primeran portatzen nahi da, eta eramaten hau eraman behar nauen lekura. Merke-merkea izan zen, ez dakit, kalean topatzen olako jatekoa, eta izan zen izugarri aberasgarria. Jende oso desberdinarekin eukin nuen harremana, eta benetan, orduan ez nintzen eta ez naiz punta-puntako kirolaria, ez daukat punta-puntako materiala, ez naiz beste inor baina ausartagoa, desmontatu ditzagun pixka bat gauza haiek, eta batzutan horrelako bidaien inguruan eraikitzen den heroizidade burbuia hori, pintxatuko nuke. Eta ia baina bukatzeko, gustatzen zaigo gogoratzea nundi gatozen, esango duzu, ez pintatzen du emakume honek hemen, ez? Susan B. Anthony, sufragista izan zen, berak ez zuen inoiz bizikletaz ibiltzen ikasi, edo zuen asmo hori eduki ere behar bada, baina bai izan zen gai ikusteko, sumatzeko, ulertzeko, eta gainera berbalizatzeko, esateko, inoiz beste zerk ez duela gehiago egin emakumeen askapenaren alde bizikletak baino, gehiago. Eta hori zegatik esan zuen, sufragistek, garai hartako sufragistek, iraultza egin zutelako bere aldarriekin, baina iraultza egin zutelako baita ere bere moduekin. Iraultza egin zutelako bizikletaz. Ibiltzen ziren panfletoak banatzen, bileretara mugitzen eta bizikletaz. Eta hori, bere horretan, gaur egun gauza oso naturala iruditzen zaigu, baina beti esaten du gainera, eski inkluso gauza fisiko bat zen. Emakume bat soineko korse guztioekin, emakume batek hankak iriki eta zerbaiten gainean eseritzea, hori irudi hori bera iraultzailea zen. Eta horregatik, baten batek ez sumatu zuen, ostras, hemen askapenerako makina badaukagu. Garai horretako emakume asko aipatu genitzake, honek Frances Willarrek liburu bat idatzi zuen, esanez nola ikasi nuen nik bizikletaz ibiltzen, 50 urte zituen ordurako, garai hartako 50 urte, Eta, orduan influencerrek liburuak idazten zituzten, ez ziren sare sozialetan ibiltzen, eta liburu hori izan zen sekulako sukarra, eta hasi ziren bapatean Estatu Batuetan, Europan, emakume gazte pila bat bizikletaz ibiltzen, eta benetan iraultza zabaldu zen. Eta horien artean egon zen bat, Annie Cohen, Annie Londonderry, esan zuena, nik munduari bira emango dio bizikletaz. Bai zera! Pues betikoa ez, emakume txoroa, ez dakiz zer, bai, egingo dut. Eta gainera apostu egin zuen. Eta atera zen, ikusten duzuen moduan, korsea jantzita, 50 kilo pixatzen zituen bizikleta gainean, $5,000 apostua eginda, eta denak kontra. Bidea oso horra izan zen, mehatxuak, kolpeak, irainak, baina lortu zuen. Eta egia da, hau ez dela gaur egun mundu bira bat bezala irudikatuko genukeena, kombinatu zituen bizikleta tramoa, gero itxasontzia ez dakiz zer, baina, abia puntura itzuli zen eta lortu zuen. Eta itzuli zenean, kolatu zaita, liburu bat idatzi zuen, The New Woman, emakume berria, benetan sentitzen zuelako, bidaia horretatik itzuli zela emakume berri bat bezala, persona berri bat bezala. Eta esan zuen berak ere, bizikleta askatasunaren makina dela.
benetan sentitu zuelako horrek ematen ziola sekulako independentzia eta mugitzeko askatasuna. Eta egia esan nik ere hori sentitzen dut, persona bezala, bizikletaz begiratzen dudanean. Eta bueno, hau kolatu zait, baina gustatzen zait, gaur egun hain evidentea den zerbait edukitzera iristeko, bidea urratu zuten emakume hauei omenaldia egitea, eta zuei eskerrik asko hainbestean entzuteagatik. Eta orain, ongi iruditzen bazaizu, eskatuko izkizuet 6 minutu gehiago, nahi baduzuek, kontatu den guzti hau, iruditan mugimenduan ikusteko 6 minutuko bideo bada, eta gero, ez dakit, uste dut tartea badugula, galderetarako, edo iritziak trukatzeko, baten bat Islandian ibili balin bada, eta beste ikuspegi bat, edo beste oroitzapen bat balin badu, botatzeko. 6 minututxoko bideoa da, eta nik uste balio duela hori, iruditan jartzeko, ez, kontatu dudan guztia. Eta hori dago hemen. Kutxe bat.
Flojita xamarri iritsi nintzen, Ja, pila nahiko deskargatuta. Bueno, eskerrik asko Igone. Eta orain publikoaren momentua da. Ez dakite, baten batek galderak egin nahi baditu, 15 minutuko tartea utziko dugu, beraz, galdetu nahi baldin badezue, ez denbora galdu. Baten bat egon da Islandian? Areto honetan dagoen baten bat? Badago hemen galdera bat. Bai. Zenbat egunetarako janaria eramate zenduen adibidez? Egia esan, enuen eraman razionatuta pentsatzeko zenbat egunerako neukan, baina asko, eta esango dizu baita ere, pixua galdu nuela, enuen asko jan, egia esan. Eraman nuen batez ere embutidoa eta gutxi okupatzen duelako albazio eta jarri ezkero. Eraman nituen baita ere brap moduko tortita horiek, arrazoi beragatik ogiaren ordezko izango zirelako eta gutxi okupatzen dute, fruitu legor pila bat, datilak, barrita energetikoak eta horrelakoak ere bai, lataren bat edo beste, eta etxetik eraman nuenak iraungo zidan bidaiaren 3 laurden edo horrela. Eta gero hori gasolindegiren bat aurkitzen nuenean, bidean zehar baita ere, erosten nuen horrelako zerbait, eta noizbait eskaini zidaten jateko beroa ere, gasolindegi horietan. Baina, desiente eraman nuen, manekelako Islandia oso garestia zela. Esate baterako Lesotora ez dute eraman janaririk, merkesiagoa delako. Kilok, alforjetan? Pisuan. Ez dakit, esaten galdetzen didate, baina neraman 20 litro aurrekoa eta gero denda, esterila hori dena. Baina pisua ez nuke jakingo esaten. Eta kontatuko dizuet anekdota bat gasolindegien inguruan, 2 gasolindegitan gertatu zitzaidalako aurkitzean negozioa eramaten edo familia alemaniarrak. Eta bati galdetu nion, zer nolatan bukatu zutenan, Westfield eskualde horretan ez dago zandirik, eta santzidaten, aspertuta zeudela bere bizitzarekin Alemanian. Bizi ziren herria aspergarria egiten zitzaiela. Eta ni pentsan, ona etortzeko, izan behar zuen oso aspergarriarek. Baina, kurioso izan zen hori, gutxienez 2 gasolindegitan negozioa zeramatela alemanek. Dena atzean utzi, edo antzutena utzi, eta Westfield horietan gelditu zirenak. Eta gero gasolindegia ziren baita ere, gailuak eta entxufatzeko lekua, eta pixkate txikitako etxe, igual ez dizut erantzun, baina zifra zehatzak ez dauzkat, egia esan. Eta batez ere lehenbiziko egunetan oso komplikatua. Haizearekin eta, haize kontraritzea oso gogorra eta karga handia daramazunean gehiago, Baina, ordu asko neuzkan, egunean zehar, orduan, lasaitasunakin hartu nuen eta listo. Eta esate baterako, askotan galdetzen dira, aurora borala ikusten ditun, ez, enitun ikusi, itxo behar nulako igual goizeko ordubiak arte esna, eta bukatzen nulako lerre eginda eguna, eta enun itxaron nahi, eta gero esnatu ezkeo ere, kriston pereza ematen zialako kremaia iriki hotzetara atera, eta ez dakit, izan zen Islandiara bidaia, baina normalean Islandiatik jendeak ekartzen dituen tik asko ez nituen ekarri. Frailezioak ez nituen ikusi, aurora borealak ez nituen ikusi, eta izan zen beste zerbait. Beste esperientzia bat. Zer? Ez, enun probatu. Ez. Baina seguraski jakin gabe jandagoa izango naiz, kabiar hori. Nik behintzat egitazko kabiarra ez dut. Begira. Ibizan ibili nintzenean jate horietan, probatu nuen benetako kabiarra.
Baina aldi bakarra hola bizitzan. Eta gerora esaten dizute, hemengo supermerkatutan eta, karo, hori jakinda, fijatu nintzen eta bai, ikusi izan dut lupoa dela. Bai, eta segurazki jango nuen, ez dakit. Pintxoetan eta jartzen dituzten horiek ez dira izango egitazkoak, ez? Izango dira, pues hori, lupoa. Bizikletaz? Bizikletaz ez nuen inorri ikusi. Eta orokorrean oso jende gutxi ikusi nun. Bueno, hor bakailua manipulatzen eta neska gazte bat zegon, eta bestela, hemen bezala, esan nahi zute, menun antzeman berezitasunik horretan esan nahi zut, emakume bereziki gutxi edo bereziki asko edo, ez. Harritzen ziren nerekin, datengatik, esaten ziaten bainozu, oso goiz etorri zera. Eta, bueno, esplikatzen nien, bizitu nahi nuen esperientziaren parte zela, ez, data horietan egitea. Oso kontziente naiz baita ere, sorteo naukinula, izan ziteken asko zokerragoa, eta nik zer dakit. Elurrek aitzak noizean behin eduki ordez, eukitzea egunero, eta orduan igual etzera ateratzen. Baina, bueno, pentsatzen dut, sorte honari ere jakinuela igual zuku ateratzen, edo, bueno, denetik pixkat egongo zen. Baina bai, harritzen ziren hori, oso goizela. Zaizera, hemen ez dago ezer ez dago ezer turismoari begira, kanpotarrentzat begira, ez dago ezer eskaintzeko, ez? Zaizera, eta ez, eske hori ez dut bilatzen. Hori. Bai. Eta gero, beira, neska bat ezagutu nuen, kuriosoa da, gasolindegitan gelditzen nintzenean eta bar, jatekoa erosteko eta hori, beti bazpa ere uste nuen ere telefono zenbakia, eta gutxi gora bera kontatzen nien zeintzen ere asmoa eta barrez. Eta hori bera egin nuen Reykjaviken, hiriburuan, alojatu nintzen hostel oso merke batean, uste eta 10 persona ginela berean, bestela oso garestia da Islandia, eta bazegonan Erasmusen zegoen neska ikasle talde bat. Nesken emakumeen gata galdetu didazu, segurazki ezagutu nuen lehenengo persona, izan zen Reykjaviken, neska, Madrildarra, eta esan nion, bira, oda nere asmoa, ez dakizer, esan zian, hartu nere telefonoa, eta arazoren bat balin badukazu, gu hemen gaude, badaukagu kotxea gainera Islandian, eta jungo gera erreskatera. Eta bale, hartu nuen bere telefona, eman zidan zenbakia, eta esan eta nola ditzen zera, eta esan zian, bazia suiniz gustuko, baina deitzen naiz Ana Botella. Eta gaur da eguna daukatena Ana Botellaren telefonoa mobilan. Bai? Eta, bueno, atera nintzen Reykjaviketik, pentsatuta, nire lehenengo komodina, problemak eukidezkero, izango zela Ana Botella. Bai, kuriosa izan zen. Bai. Azken galdera egiteko tartia, baten bat animatzen bada. Ez? Kaixo. Iepa. Bueno, oso interesantea izan da, eskerrik asko etortzeagatik. Zuri, etortzeagatik. Lista eta oso ona, eta oso politia izan da. Bueno, galdera asko eukiko nituzke galdetzeko, baina, enijoa pasatzea. Bat, galdetu nahi nizuna zen, esan dezu, putzuk eta bilatzen zen ditula bideen, da hori nola zeharkatzen zen itxun. O putzu txiki zien, o handik? Harria jarrita, betiko zubitxua eginda, edo bestela mendian pixka gora eginda, baina ez ziren, egia esan ez ziren, ez imaginatu erreka zabal-zabalak, Besterik gabe aipatu dut, esateko Islandian bustitzea ez dela aukera posible bat. Bueno, orduan, udeotzetan sartzea ez izaizun okurrituko, ez da? Urrotzetan ez. Ez, nahi hotza asko gustatzen zait, horregatik esaten, urberotan sartu zeinan, baina urrotzetan ez. Ez, bain gontan ez. Eta gero azkenen bigarren. Beste inoiz urrotzetan sartu naiz, baina ontan ez. Ontan, beroa eta epeltasuna zen asko zaindu behar nuen zerbait. Eta zapatak, zenbat ezen itun zapatilla, botak, mendiko botak, oze? Eraman itun, marka esango izut, Sportiba Ultraraptor mitiko batzuk, kaina ertainekoak, Goretex, eta galtzerdiak merino, artile ona.
Vale. Baina nituen sekulako botoiak eman inoa, eta, bueno, horrela inun da, oso ondo. Bizi dira, botoiak oraindik. Vale, eta azken galdera, honbeste sufrituta gero, Reykjaviken etzinak jun lago azul badago hor famosoa. Ke ba. Berotan. Ke ba. Azkeneako zu pentsa antisozial totala. Itzuli nintzen, nahiko lan berriz ere hostel hortara itzultzeko eta mapiko lagunekin gela konpartitzeko. Baina ez egia esan enun bat ere gogorik eta oso gertutik bizunun hori, ez? Bueno, ia esan, egun asko ere enitun euki soberan Reykjaviken, baina esan nahi zut egunero edo gutxienez bi egunetan bai, entzunien gelakide esaten, gaur daukagu irteera baleak ikustera, eta gaur daukagu irteera ez dakiz zertara, eta gaur daukagu, eta imaginatzen nun, ez, turista taldea hor, benga, denak baleak ikustera, eta segulako pereza ematen zian horrek. Nahiago nun hori. Gelan eguna pasa, edo paseotxo bat eman, edo hola, horretarako bat ere gogorik genuen euki. Bale, eskarrik asko. Bueno, eta oran bai, bukatu da, akabo, ez? Bukatu da Amalur, jardunaldia bukatu dira, bai. Antolakuntzaren izenean eskerrik asko bertaratu zeaten guztioi, ea urrengo urtean berriz ere hemen elkar ikusteko aukera daukagun, eta guztiok joango gara gaur, seguruenik, Igoneren baikortasun, bizi poz, eta energia onarekin. Eskerrik asko da noi. Vale,